Nik zein momentutan eskatu dut hau. Unboxinga! Kaixo ekipo, zer posta bete, aizegoak dituen berriz zuek hemen gure txoko honetan agurtzeko. Baina, egon ez denboratxo bat, kanpoan, ona bideorik igo gabe. Eta, gaur, unboxing bat zango dugu, ze duela pare bat egun iritsi zitzaidan ja gogoratzen ez dudan pakete bat. Eta orduan pentsatu nuen benga, Iruñe, guazen unboxing bat egitera eta pixkat, jendearekin ez egitera. Eta hemen txenago, paketearekin, eta zuekin, beraz, guazen gaurko bidearekin. Moztuta ikusten baduzu ere, oraindik ez dut ikusi zer dagoen barruan. Eta, ja ikusten hasi naiz gauza batzuk, ze momentutan eskatu dut nik hau! Bide batez, gaurko bidearen dinamika izango da. Joango gara unboxinga egiten eta bitartean joango nahizuekin partekatzen, azken 2 hilabete hauetan egiten egon naizena. Orduan, guazen unboxing gaitxarlitarekin. Hau da, hautsa kentzeko. Ni nahi hautsa kentzen ez zuen horietakoa. Bai, aurrekoan nire amak holako esponjia batzuk eskatu zituen eta bat eman zian eta marabila da zikinkeria garbitzeko, baita sukaldea ere. ASMR. Bidatoz, da esponjita itxura bustitzen dena eta harrapatzen du guztia, zu olako handi bat izango bagenu eta egiten badigute horrela, gu ere harrapatuko gintuen. Honek gogoratzen dit, pixkatola harrapatuta dela, ikasturtean baiera horrela iritsi zitzaialako. Azkeneko bideo uste dut izan zela nire urtebetetzekoa, partiduaren ezakit, ez naiz gogoratzen, eta kontua da iraia orain etorrikoa dena eta hor bai izango dela kriston hostieza. Baina ekaina iritsi zen hola batean, gainera posaketak nituen. Ni lehenengo posaketak enuen ezer ikasia, enuen ezer prestatua, eta orduan zen hola nire behatzak bezala. Etorri zela, nahiko ez agobiatu baina zentratu nahi izan nuen horretan, behintzat nire buruak esatea ez zuzen zer egin, ez aurkeztu. Eta azkenean aurkeztu nintzen, prozesu oso interesgarri izan da, ikaspen handiak lortu ditut, orain ikusi beharko dut datorren astean ze leku daude, datorren urtean lan egiteko eta ea zer esleitzen didaten. Eta hementxe, soineko honekin egin nuen, honekin ez, beste batekin eske gustatzen zait pilo bat, da superkoloretsua, garroio zakit oso beraniegoa, eta horrelako beste bat dut, baina eske hainbeste gustatzen zait, nahi ditu dela bi izan. Horrelako bestearekin egin nuen oposaketen defentsetako bat. De hecho, hor atzean ikusten dituzuen panelak izan ziren defentsarako erabili nituenak. Kubitera batzuk, hola bolatxoak egiteko, badakizue TikToken eta horren resetan aestetik diren izotzoiek, eske me encantan ikusten nola ateratzen dituzten holako lekuetatik bola hundiagoak eta egiten dituztela pepinoarekin, limoiarekin, eske nahiko nuke horrelako frigorifiko eta ozgailuak izatea horrelako gozak egiteko. Eta, hori, oposaketekin batera ikasturtea ere amaitu zen, orduan ez nuen izan oposaketa prozesu guztia amaitu arte asumitzeko bukatua zela, oso berezia izan zen, ze oso gustora egon naiz nire ikasleekin, izan lehenengo mailakoekin eta 3. mailakoekin, batzuekin errazagoa egin zait beste batzuekin baina, kriston pila maite ditut gainera. Niretzat paririk handiena izan zen galdetzea datorren urtean jarraituko nuen, eta ezakigu zer gertatuko den, aukera dago berriz instituto berberean egoteko. Bukatu zen ikasturtea, hasi ziren Sanferminak, defentsa, nik uste nuen defentsa 2 egun izan nituen, 2 azterketa egin nituelako, bioposaketa, 9 eta 11, 8 zetaken kontzertuan egon nintzen, lo mas izan zen, pero nola gozatu nuen, baditut irudiak Sanferminetakoa 6an ere 11 telebistarekin zuzeneko programa egin genuen Ekina Torra Sagastik eta biok. Orain gogoratu dut, ikusita eskatu nituela belarritako deixente. Eta batzuk direla super kukiak, hauek bezala, rollo dinosaurio salto egiten duena jolastu dezakizuna. Belarritakoak dira, nire pasio. Hemen belarritako gehiago hauek espero nituen handiagoak,
Begira, hau da olakoa, eta geratuko zait horrela. Ojo, oie, pues, agian haina handia ez izateak ere, ez da torain gaizki, horrela pixkat rokerilla baina formal joateko. Ai, marabilla, marabilla, zesan dizuet, belarritako fana naizela, pues begira. Hauek dira rollo olazu den lehen gominolazko sitoak, mitiko gominolazko sitoak, ba. Eta baditut, pues, bikoteka egiteko, kolorika. Bueno, ze fantasia, hauekin, aurten klasean buia errasar. A ber, beste gauza bat izango da, non de montre utziko ditudan. Bueno, hemen baditut beste batzuk ere espero nituenak asko zaundiagoak izatea. Osea, dira diskretikoak. Eta nik nahi nituen pixkat handiagoak, rollo pixkat txoniagoak. Beste belarritako batzuk, oiez, dira superpolitak, dira moreak, ez da ongo ikusten baina dira moreak. Nik enduko nioke, hemengo aroa, pero bueno, elegante. Osa, pixatzen dute, baina rollito. Belarritakoekin jarraituta, ai, hauek nituen aspaldi erosteko orgatxoan, baina Saturno bat eta astronauta bat, ai, supermiris, esketze kukiak, me encanta, me encanta, me encanta. Oie, momentuz, ongi. Gero izartxo batzuk, hauek super simplak, eske nik nera bezaroan eramaten dituen izarrak, bueno, perlitak eta perloiak eta izartxoak, horrelakoak. Belarritako hauek. Hauek bai direla, espero nituen bezain handiak, ez besteak, bezala. Eta, iruditu zitzaizkian fantasia, ez dakit zuek Guggenheimera joan zareten eta hor terrazan globo batzuk bezala zituzten koloretakoak, belarritako hauek gogorarazi date. Oiei, gainera dute ezer pixatzen. Bueno, esatea, egon naizela bilatzen azero inoxidablekoak. Esan dudan bezala oso alergia handia ematen diate, baina oie, nik uste dut hau ez dela azero inoxidablekoa, baina gustatzen zaizkit pilo bat. Eske, belarritakoa gustatzen zaizkit pilo bat. Bale, hau, zer da? Hau da, uste dut kableentzako, bidaian joaten zarenean, kableak hemen gordetzeko, ez dakizuek baina nik ematen dut dena desperdigatua. Dudan, badauka olako ataltxo bat, hemen suposatzen dut kableak eta hemen entxufeen edo adaptadoren kontuak eramateko, oie, pues ni tan mal. Osea, pixkat behintzat txuku, joango zait. Bueno, hau ez bada, pedido honetan, honena, eza, txatzoak. Badakit, esto vegetalarekin, paper vegetalarekin egin dezakea. Zueko badakizu, ze erosoa den, eta ere kontaminantea, badakit. Ze erosoa den, hau hartzea, pum, pum, jarri, eta jazta. Sentitzen dut, baina batzuten, denborarik ez duzunean, eroso behar da. Oie, gauza desente eskatu dituen, Zorainekan badaude, hau behar. Marabila eta hauek errepikatu ditut. Olako batzuk izan nituen aspaldian, baina bat galdu zitzaidan edo aportu zitzaidan. Eta dira hauek. Eske hauek bai direla, hola, jartzen duzu hauek. Margotzen dituzu gorriz. Eta belotzez baldin bazoaz ni bezala, nahizela una kukaratxilla, pues queda lo más. Baina, gogoratu beti, belarritakoe galdu nahi dituzu, jartzea topeak. Eta bukatzeko, zeia ez dago ezer, daukagu, hau! Hola badirudi izan daitekela salmadilla batzuk, baina ez, da, airfryerrean egiteko donutxak. Eta zer egingo dudan? Ze, hau ez dakabitzen, egingo dudana izango da, baina da pixket inestable. Nire ideia zen moztea, behintzat karratua geratzeko eta hori bai egiteko, eta gero beste biak independiente. Baina ezakit. Eta, bueno, ekipo, orain bai, hause izan da guzti esan dudan bezala. Gustatu baldin bazaizue, eman like, ez bazaizue gustatu, zorionak. Eta datorren igandean gaude, edo asteartean, edo ezakin naiz, baina datorren astean, bai, datorren astean bideo berri bat, ze badakizue, badakigula, eta ez naiz enroiatzen. Aio, udaz gozatu, eta hidratatu.